Angeluk Pudutze Ederarekin 4-0 garaitu du Brive eta kolore kotxia hartu. Pudutze Edera baina bigarren denboraldian etoriko dena osoki. 50. Guiek du estoka hautsiko, 10 minuta berantago Puiesek, Angeluaren gaintasuna izenbentzen zuela. 83. Eluarrik 3. pasatzen zuen eta 2 minuta berantago Lefebvrek, Bayonak bere aldetik Bordele beren kontra galdu du, 2-1.